Velázquezen jauzia izan zen, izpiluan ez zela ageri kuadroko estena bera, banaiken bezala. Velázquezek kuadroari buelta ematen dio eta ustez pintatzen ari den estena ageri du izpiluan. Hotz, errege erreginen erretratua. Izan ere, Meninas kuadroan Velázquezek errege erreginen erretratu bat ari da margotzen, eta haien alaba eta beste guztiak beraiei begira ari dira. Nolabait, Velázquezek kuadroren barruko aldea azaltzen digu, kuadroaz beste aldera dagoena. Errege erreginak azaldu beharrean beraiei begira daudenak pintatuz. Las Meninasen margolan baten beste aldea ageri da. Ageri da autorea bera, Velázquez, kuadro bat margotzen. Ageri da kuadroa pintatzen duen bitartean gertatzen dena. Errege erreginak posatzen daude eta hainbat lagun beraiei begirari dira. Eta atzean, pintatutako duen kuadro horren irudi lausoa errege erreginak izpiluan. Las Meninasek kuadro baten barruko aldea azaltzen du, eta nik pentsatu nuen novela baten barrualdean dagoena kontatu behar nuela. Idazleak egin dituen elkarrizketak, artxibategietako bilketa, interneteko dokumentazio lanak, agertu izan dituen zalantza guztiak eta hartu dituen okerreko bideak, agertu nola aldatu den egilea bera novela idazten hasi zenetik.